Eimaz atzoko etapa bikainaren ostean, ermitagainarentzat gaur zori gaitza bost txirrindulari juntzarete bera Altzorritzeko jetxieran taldekoak, zu lehen juntzea taldetik tiraka ari zirela, beraz sorte txarra horkoan, ez? Bai, egia esan sorte txarra izan dugu, ze hor esan duzun bezala lehenengo puertoko jetxieran ni tiratzen nagoen eta kurba batean bizikleta juntzait eta lurrera joan naiz eta hor ja denbora asko galdu dugu, gainera gero laiak pintxatu egin du eta ja aurreko taldea harrapatzea ezinezkoa izan da. Egia da denbora asko galdu dezuela, baina gero zendu ikusi zaitugu, jendea harrapatzen eta tiraka, egia da gero luze egin zezuela, kilometro asko izan direlako jazarpenean, baina indartsu ikusi zaitugu eta laiak esaten zengun bezala, bihar ez dezu ezer galtzeko, beraz bihar egurra matera aterako zerate. Bai, hori da, lehenengo taldekideak itxuin diate eta gero ni aurrera joan naiz eta taldetxo bat harrapatu eta hor erreleboka joan gara. Eta hori, azkenean metara itxi gara. Eta biharko, hori, ja denbora galdu dugunez, ez daukagu ezer galtzeko, eta ea ze getartzen den. Sorte hon, eta espero dezagun biharko erakustaldia izatea ermitagainarena. Eskerrik asko. Sorte hon. Eskerrik asko.